Kaixo, bideo honetan hasiko gara estatistika gaiarekin ikusiko ditugu kontzeptu nagusiak, grafikoak, taulak, maiztasunak eta zentralizazio eta dispertsio neurriak. Gainera jarriko ditugu adibideak gauza guzti hauei buruz, gauzak hobeto uler daitezen. Lehenik eta behin komeni du hastea definizioarekin. Estatistikaren helburua da datu multzo bat aztertzea eta galdetzen denari buruz, ikertzen ari den aldagaiari buruz, galdetzen denari buruz ondorioak ateratzea. Adibideen bidez hobeto ikusiko da. Oso importantea diren kontzeptua landuko ditugu, adibidez populazioa, banakoa, lagina edota aldagaia. Ikusiko dugu adibideen bidez. Zer da populazioa? Imagina galdetzen dugula herri batean zenba gela dauden herriko etxe bizitzetan, gela kopurua. Herriko biztanle guztiak, etxea duten herriko biztanle guztiak izango lirateke populazioa, Da elemento multzo bat, zeinetan nahi den ezaugarri bat edo beste ezagutu. Kaso honetan, beraien etxeetako gela kopurua, Eta dira, herriko biztanle guztiak, beraiei gero emaitza ditugunean, izango da herri honetako biztanleek, ez dakizen bat, gela dauzkate beraien etxeetan. Eta zabalduko zaizkie denei emaitzak, naiz eta denei etzaien galdetu, zein da banakoa? Bada, multzo hontako elementu bakoitza, informazio duen elementu bakoitza da banakoa. Eta zein da lagina? Lagina da, galdetu edo galdeketa egin zaion azpitaldea, populazioaren azpitaldea. Naiz eta gero esan dugun populazio osoari zabalduko dizkiogula lortutako ikerketaren emaitzak ez diegu denei galdetu. Banako jakin batzuei baino ez diegu galdetu eta banako horiek lagina osatzen dute. Berdez markatu ditugu. Eta aldagaia azkenik da aztertu nahi den ezaugarria. Eta ikerketa honetan aztertu nahi izan den ezaugarria da bertako etxeetan dagoen gela kopurua. Ondo da. Orain ikusiko dugu aldagaiak mota ezberdinetakoak izan daitezkela. Eta hemen ere adibideen bidez ikusiko ditugu. Ikusiko ditugu aldagai kuantitatiboak eta aldagai kualitatiboak. Aldagai kuantitatiboak izango dira zenbakizko balioak hartzen dituztenak. Eta kualitatiboek ezingo dituzte zenbakizko balioak hartu. Adibidez, sentimenduak edo gustukoen ditugun koloreak. Goazen adibideen bidez ikusten zeintzu dien diskretuak eta zeintzu jarraituak. Ondo da. Aldagai kuantitatibo diskretuak zenbaki bidez neurtu aldira, kuantitatiboak direlako, eta diskretuak dira, balioak isolatuak eta finkoak dira. Ikuste duzue, gela kopurua galdetzen dudanean, ez daude infinitu balio aukeran, dago 1, 2, 3, 4, banakoak ezin du nahi duena erantzun behar du aukeren artean, aukera finitu eta isolatu hauen artean, zein den bere egoera. Eta horregatik da aldagai kuantitatibo diskretua. Ikusten duzuenez, etxeko gela kopurua bat dela erantzun dutenak 43 izan direla, maiztasuna 43 da. 43 aldiz lortu da erantzun hau, balio hau. 48 aldiz lortu da beste erantzun hau, 2 gela. Orduan da, balio finko eta isolatuak dituen aldagai kuantitatiboa, hau da, aldagai kuantitatibo diskretua. Jarraituak ostera infinitu balio hartu alditu. Nik pisuari buruz, masari buruz galdetzen baldin badut, erantzunak izan aldira oso anitzak. Norberak erantzungo du bere pisua. Eta gero guk kokatuko dugu tarteetan. Ze tartetan ez baldin baditugu kokatzen, lortuko ditugun lerro kopurua izango da iaia laginaren tamaina berekoa. Bakoitzak erantzungo duen ez gauza ezberdin bat, eta bestearekin komuna ez dena, lortuko genuke pila bat fila, pila bat lerro. Eta egiten duguna hori ez gertatzeko da datuak pilatu tarteetan. Uste duzue, 40 eta 45 kiloren artean 9 lagun daudela, 9 banako daudela, maiztasuna 9 baita.
Eta azkenik aldagai kualitatiboak dira, zenbakien bidez ezin direnak neurtu, adibidez egoera zibila. Egoera zibila izan daiteke ezkongabea, ezkondua, dibortziatua, larguna, banatua bai, eta maiztasuna neurtzen dugu, zenbat banakok erantzuten duten hori neurtzen den aldagaia. Ondo da, ikusten duzuenez, taula guztietan behan sartu dut epsilon letra greko hau, eta honek egiten duena da datu kopurua zenbatu. Zenbati galdetu diogun aldagaia. Zenbati galdetu diegu beraien pisua, 205. Nola dakigu? Gehitu ditugulako erantzun guztiak. Zenbati galdetu diegu beraien egoera zibila, 165. Nola dakigu? Gehitu ditugulako maiztasun guztiak. Ondo da, orain maiztasunak landuko ditugu. Bueno, eta landuko ditugu adibide baten bidez. Etxeko gela kopurua galdetzen ari ginela, egin dugu maiztasun taula bat. Honako hau maiztasun taula bat da. Eta maiztasun taula egongo da osatua, maiztasun absolutuagatik, maiztasun absolutu metatuagatik, maiztasun erlatiboagatik eta maiztasun erlatibo metatuagatik. Ikusi metatuak maiuskulaz jartzen ditugula. Ondo da, errezena da, bueno, lehenengo zutabetik hastea. Lehenengo zutabea aldagaia izango da. Aldagaia da etxeko gela kopurua, bai, eta neurtzen den datua da. Orduan, jarriko ditugu hemen aukera posibleak. Gela bat, 2 gela, 3 gela, 4 gela, bueno, aukera posible guztiak jarriko ditugu. Eta bigarren zutabean, maiztasun absolutuen zutabean, zenbatuko dugu zenbat lagunek o zenbat banakok betetzen duten datua, ondoan duten datua. Zenbat banakok erantzun dute gela bat dutela etxean, 53. Zenbat banakok erantzun dute 2 gela dauzkatela etxean, 58. Eta horrelagoaz antolatzen datu guztiak, erantzun guztiak. Gero behan egiten baldin badugu jasotako datu guztien gehiketa, lortuko dugu bai datu kopuru osoa. Hau da laginaren tamaina. Bueno, hau da maiztasun absolutua. Eta zer izango da maiztasun absolutu metatua? Letra berdina baina maiuskulaz larriz idazten dugun hau? Bueno, metatua baldin bada, izango da, gehitzen dituelako berari dagokion datuaren maiztasuna eta aurreko guztiak. Adibidez, zenbatek dute etxean gela bat edo gela bat baino gutxiago? 53. Baina galdera baldin bada, zenbatek dute etxean 2 gela edo gutxiago? 91. Zergatik? Badaudelako 53 gela bakarra dutela eta 58 2 gela dutenak. Eta biak gehituko ditut. Bai, metatuetan beti ingo dugu batu. Batetik berari dagokion balioa, 58 gehi aurreko guztiak. Beraz, baldin banoa datontara, 155, dato nondik lortu dut. Lortu dut 4 gelako maiztasuna gehituz, 16 gehi 3koa, gehi 2koa, gehi 1koa, bai. Aurreko guztiak gehituz lortzen ditugu metatuak. Ondo da, konturatzen baldin bazaete metatuen azkenengo balioa beti da laginaren tamaina. Bai, 150, 150. Ze, azkenean datu guztia batzen ditu azkenengo balio honek. Ondo da, zer da maiztasun erlatiboa? Izenak adierazten duen bezala, erlatiboa baldin bada, ez da izango dato isolatua, baizik eta datoa multzo osoaren barruan duen erlatibotasuna hori erlatibotasuna. Orduan, zenbatek dute gela bakarra etxean 150-tik? 53, 150-tik gela bakarra dute. Beraz egiten dugu zatiketa eta lortzen dugu dato erlatiboa. Hau da, unitatetik, batetik zenbatek dute gela bat etxean? 0,9. Batetik zenbait uste 2 gela etxean? 0,12. Batetik zenbait uste 3 gela etxean? 0,5. Bai? Askotan datu hau, maiztasun erlatiborena, ikusiko duzu ere eunekotan. Eta oso erraza da kalkulatzea, balio bakoitza 200 biderkatzearekin nahikoa litzateke. Orduan, galdera baldin bada zenbatek dituzte 3 gela etxean? 125. Bai? Hau da, 0,25 bider 100. Hau ere, maiztasun erlatibo bat litzateke, bai?
Ondo da. Eta erlatibo metatua, maiuskulaz, larriz idazten duguna ere, izango da, lehen gertatzen zen bezala, bere balioa eta aurrekoen balioen batuketaren erantzuna. Eta orduan, bi era daude kalkulatzeko maiztasun erlatibo metatua. Edo noa erlatiboa gehitzen, 0,9, 0,9. 0,9 gehi 0,12, 0,61. Bai? Eta zoazte gehitzen bakoitza gehi bere aurreko maiztasun erlatiboak, edo egiten duzue, maiztasun absolutu metatua, F maiuskula I, zati dato kopurua. Eta hemen lortu bezatik eta hori egiten duzu eta lortzen duzuen datoa lehengo berdinaren izango da, ez da aldatzen. Eta, hemen beti bukatzen dugu, azkenean 150 zati 150. Hau, zati hau. Beti bukatuko dugu bat batekin. Bai? Gauzatxo bat, nik dato hauek, erlatiboenak, eunekotara borobildu ditut, bai? Eunenetara biribildu ditut, beraz, igual ezaizue berdin ateratzen horregatik da. Eta horregatik ere jarri dut hemen gutxi gora bera bat. Agian gehiketa egiten baldin baduzu ezaizue bat ateratzen 0,89 edo bat 0 bat ateratzen zaizue. Baina horregatik da, borobildutako datuetatik datorrelako. Ondo. Bueno. Grafikoak eta diagramak ikustera goazenean ikusiko dugu ze grafiko mota den erabilgarriagoa aldagai batekin edo besterekin. Adibidez, lehen da bizi esan behar dugu, grafikoak eta diagramak balio digutela datuak hobeto adierazteko, bai? Taula batean jasota ditugun datuak era grafikoan, era bisualagoan adierazteko. Barra diagrama, adibidez honelako hau, oso aproposa da aldagai kuantitatibo diskretuak era grafikoan adierazteko, bai? Ikusiko dugu isa ardatzean, absisa ardatzean jarriko dugu neurtutako aldagaia, kaso honetan matematika azterketa aprobatu dutenak, lehengo klasean, bigarrenean, hirugarrenean, laugarren eta bosgarrenean. Eta gero, I ardatzen jarriko dugu maiztasun absolutua. Zenbatek aprobatu dute matematika azterketa lehenengo klasean? Ikusten duzu hemen 13-14 bueltan, bai? Zenbatek aprobatu dute? Horrela, egite ditugu barrak, hemen jarriko dugu isai aldagaia, X ardatzen, eta hemen jarriko dugu FI, frekuentzia absolutua. Beste diagrama mota bada, histograma. Histograma oso aproposa da aldagai jarraituentzat. Zergatik ez dagoelako tarterik zutabe hauen artean, bai, eta hori oso aproposa da aldagai jarraituen kasuan, ze ez dago tarterik. Nola tarteak erabiltzen ditugun, tarte bat hurrengoaren jarraitua da. Ez dago utxunerik erdian. Beraz, hau oso interesgarria da hortarako. Eta eraikitzen da berdin. Hemen jarriko dugu aldagaia eta I ardatzean jarriko dugu frekuentzia. Kaso honetan dugu bezeroek itxaron gelan ematen duten denbora tartetan neurtua. Urrengo diagrama mota da sektore diagrama, eta sektore diagrama hau sektoretan banatuta dago ikusten duzuen bezala, eta sektore bakoitza, banaketa bakoitza, aukeratutako maiztasun motaren tamainaren proportzionala izango da. Hemen adibidez, da unibertsitateko ikasleek ze maiztasunekin egiten duten kirola. Orduan hemen duzue, hemen baldin eta bat egun, bada igual, sektore handiena, hau izango da maiztasun handiena duelako balio honek, bat egun balio honek. Eta nola egiten dugu horrelako diagrama bat? Oso erreza da. Nola lehen kalkulatu dugu maiztasun erlatiboa, egiten maiztasun absolutua zati datu kopurua? Hori, gero biderkatzen baldin badugu 360 gradogatik, hau da, zirkunferentzia baten gradoengatik, jakingo dugu zenbat grado izango duen sektore bakoitzak. Azkenik eratzen zaigu populazio piramidea, eta populazio piramideak adierazten du memento jakin batean, kasu honetan 2007an, biztanleri batek, kasu honetan Espainiako biztanleriak, duen itxura.
diagramaren ezkerraldean jarriko ditugu gizonezkoak, diagramaren eskuinaldean emakumezkoak jarriko ditugu, isa ardatzean jarriko duguna izango da maiztasuna, kasu honetan portzentaietan dago, baina maiztasuna da, zenbat dauden, eta i ardatzean jarriko dira adintarteak. Ikusten baldin baduzue oso estua den zerbait adibidez kasu honetan, ze gertatzen gizonezkoak 85 urtetik gora, beraien proportzioa da 0,5-0,6-ren ingurukoa, bai? Hori da populazio piramide baten interpretazioa, naiz eta gai honetan ez ditugun egingo, baina komeni da jakitea zer den eta nola interpretatu. Urrengo gauza ikusiko diguna izango dira zentralizazio neurriak. Zentralizazio neurriek esaten digute ikerketa baten, banaketa baten, erdiko balioetatik, erdiko batazbestekotik, zeinen hurbil gauden, ez? Lehenengo data izango da batazbesteko aritmetikoa kalkulatuko duguna. Honela adierazten da eta hurrengo formularen bidez kalkulatzen dugu. Hau, badakizu dela gaiketa bat, isa irena bider frekuentzia absolutua eta hau dena zati datu kopurua. Bueno, zai ematen duen arren oso era errazean kalkulatzen da. Lehenik eta behin esan nahiko nizueke batazbesteko aritmetikoa ateratzea egunero egiten dugun zerbait dela. Adibidez, hemen egin dut galdeketa bat eta gela batean galdetu dut zenbat anai arreba dauzkaten. Eta hauek dira lortu ditudan datuak. Bueno, batazbesteko aritmetikoa kalkulatu aldut balio guztiak gehituz, bai? 2, gehi bat, gehi hiru, gehi bat, gehi bi, gehi hiru, gehi lau, eta hori dena zati datu kopurua eginez, zati 25 kasu honetan. Kontua da, hau egitea 25 baliorekin agian ez da oso zaila, baina 200 datorekin, 400 datorekin, 2000 datorekin lan egiten ari garenean, zailagoa da. Orduan egiten dugu, batazbesteko aritmetikoa kalkulatuko dugu, frekuentzia taula baten bidez, orain ikusiko dugun bezala. Ondo da, frekuentzia taula egiten dugu, datuak jartzen ditugu, anai arreba kopurua, jasotako maiztasunak antolatzen ditugu, zenbatek erantzun dute anai arreba bakarra direla. Zenbatzen dituzue, jasotako bat guztiak eta 11 lortzen duzue. Eta horrela egiten duzue berdin denekin. Ateratzen duzue gero datu kopuru osoa, 25 dela, dena gehituta. Eta orain bai, egingo dugu zer, biderkatu datua bider bere frekuentzia absolutua. Datua bider bere frekuentzia absolutua. Bat bider 11. 2 bider 8. 3 bider 5, 4 bider 1 eta lortutako emaitza guztiak 11, 16, 15 eta 4 gehitzen ditugu. Zergatik gehitzen ditut formulak ala esaten duelako. Eta 46 lortzen dut. Orain, fijatzen baldin bazarete, zatiki honetan badugu zenbakitzailearen balioa izango dela 46 eta badugu izendatzailearena ere, izango dela 25, zatiketa egitea baino ez zaigu geratzen. 46 zati 25, 1,84 da batazbeste gela horretako anai kopurua. Badakizu anaiak ezin diela zenbaki amartarretan eman, baina ulertzen da, ez? Interpretatu behar da erantzuna. Gero beste zentralizazio neurri bat mediana da. Eta medianak esaten diguna da ikerketa horretan, banaketa horretan, zein den erdian geratzen den datu. Bueno, lehengo adibide berdina, anai arrebena. Oraingoan egin dut, jasotako datu guztiak, txikienetik handienera antolatu ditut. Bat guztiak 11 zirela jarri ditut. Gero, 2 guztiak 8 zirela jarri ditut. Berdina 3ekin eta berdina 4ekin. Jarri ditut jasotako datu guztiak ordenean. Eta orain, zenbatzen ditut eta 25 balio dauzkadala zenbatzen dut. Zein da erdian geratuko den balioa? Erdian geratuko den balioa izango da hau. Zergatik? 12 uste dituelako bere ezkerraldean eta beste 12 balio uste ditu bere eskuinaldean. Beraz hau da erdian geratzen den balioa edo mediana. Kontua da, lehen esan dugun bezala, hau datu gutxirekin egitea ez dela zaila, baina arazoak izango ditugula 400 datorekin lanen ari garenean. Orduan, holango kasotan merezi digu frekuentzia taula bat egitea.
Eta kasu honetan, frekuentzia absolutua sartzeaz gain, frekuentzia absolutu metatua sartuko dugu. Gogoratu metatuak gehitzen dituela bere datuaren frekuentzia absolutua eta aurreko guztiak. Ondo. Orduan, orain, zer egingo dugu? Begira, datu guztiak 25 dira. Zati bi egiten baldin badugu, erdiko balioa 12,5 posizioan egongo dela ateratzen zaigu. 12,5, erdiko izango da hemen, bai? Zein da frekuentzia absolutu metatuetan, zutabe honetan 12,5 balioa gainditzen den lehenengo aldia? 11 ez da 12,5 baina handiagoa, baina 19 bai da 12,5 baina handiagoa. Beraz, hau da 12,5 gainditzen den lehenengo aldia, 19. Zez nahi du 19 honek? Bueno, kontatuko izue pixkatxo bat hobetu lertzeko medianarena. Bueno, frekuentzia absolutu metatu honek esaten digu bat balioak okupatzen dituela batetik 11-arako posizio guztiak. Batetik 11-ara dauden posizio guztiak batak betetzen ditu. Zer nahi duen 19 honek? 11-tik 19-ra dauden posizio guztiak, hau da 12, 13, 14, 15, 16, 19, bai, 19-ra dauden balio guztiak biak betetzen dituela. Eta 24ak, 20tik 24ra dauden posizio guztiak 3ak hartzen dituela. Beraz, ze balio, ze datu egongo da 12,5 posizioan, hau da erdiko posizioan? Bia. Zergatik, bia dagolako 12garren posiziotik 19garren pozizioraino. Beraz, mediana, bida. Azkenik, moda geratzen zaigu, zentralizazio neurri bezala. Eta moda izenak adierazten duen bezala da gehien errepikatzen den balioa. Zein da gure ikerketa honetan, gure banaketa honetan gehien errepikatzen den balioa? Ze erantzun da ohikoena, gehien errepikatu dena? 11, ez da? Beraz, 11 aldiz zerbait gertatzea da moda. Eta zer da zerbait hori? Anai-arreba bat izatea etxean. Beraz, moda da bat. Da gehien errepikatzen den datua edo balioa. Moda bat da. Gela horretan moda da anai-arreba bat izatea etxean. Hauek izan dira gai honetan landuko ditugun estatistika kontzeptu nagusiak, zalantzarik baldin baduzue, lasai asko esan.